Egunon, eguerdion, gabon eta gaurkoan bereziki arratsaldeon gure ikusentzule guztioi zer modu zaudete. Ongi etorriak Flop Cultura de Tardera. Flop Cultura de Tarde, edición Lo Imposible. Edición Wolde Unibertsala. Itxi mesedes leioa, porque horriko zaigu gainean. Ciclope no, ¿no? Anticiclón, ciclogénesis explosiva. Ai, nola, baina, misa Ez dakit zer zabitzaz esaten, baina bai. Misae busti-bustita dagoenean bere etxer. nola da Japonen egoten dena? The Big One. Ez, baina, como euri asko. No! Ez dakigu misaeren memea. Ez dakigu. Carrefour gorrektan radarra. Aizea dabil, euria dabil, prezipitazioak anitzak dira. Zeuria. Itxi behar ditut leio guztiak, kontatu jende gaixo honi nola aparkatu dugun gaur. Bueno, aparkatu dugu hemen Euskal Herria irratiko hurbiletan. Jeitsi behar izan gara, baina kaiak batean kotxetik. Zegoen urez beteta, piztina batean aparkatu dugu. Putzu bat, orkatiretaraino putzu bat. Bai, de hecho, ni atera naiz, al neukan moduan, ze ni urrokak jarretan dituen. Bai. Baina jarri duzu, aterkina buruz bera, eta erabili duzu txalupa bezala irtetzeko txarkotik. Eta nik eman dut salto bat, eta irten naiz maleterotik, bastante modu miserablean, baina bueno, heldu gara ona, gure lana... Oh my god, tximista bat eta joan da dena, Itzuli gara. Oh my god, grabatzen ari da? Bai. Vale, perfecto. Gaur gainera tulirekin gaude, así que kaixo, extra ziur gaude. Agurtu. Kaixo. Osongi. Perfecto. Beno. Igor etorri zen eungaren atala egitera, Bai. eta horrengoetan etzen egon etorri zen Luar, gaurkoan ez da etorri da Tuli. Puta travesti de mierda. Igorrek... guztiak ezurra da. Bai, Igorrek galdu nahi gaitu biztaz betirako. Normal. Eta bere bizitza zeharo betuko da galtzen gaituenetik. Bueno, kontatu behar dugu... Nola esan, hainbat gauza kontatu behar ditugu. Gauza... Bai, barrukoa da, qué susto, tío, no estaba entendiendo nada. Vale. Euria ari gaur desastre ari izaten, baina, bueno, kontatu behar dugu gaur ari grabatzen atxaldez, ze grabaketa berezia da. Ze, hau ateratzen denean, dela izango dela, maiatzaren 26an, bai. ni, bueno, orentsi egongo naiz, Bartzelonara iristen. Ze kruzero batera nora? Bo! Ea antavirusa lortzen dudan. Horixe bera. Itxuliko zara antavirusarekin arratoi bat bezala. Hatsune virus. El jantivirus. El kantivirus. El kantivirus. Oso guai, zergatik beti hiltzen dira aberatsak uretan. Gogoratzen dezu Titanica esploratzera zioan, como sardina lata hori implodatu egin zuena eta hil ziren txiki eginda milionario mordo bat. Que oie, malegro, Baina ez dira match on bat jende aberatsa eta ura. Ikusi dezu El Triángulo de la Tristeza pelikula? Ez. Tristuraren triangulua. Tristuraren triangel. Nik ez dut zinemarik ikusten eta gaurkoan hori buruz egitera nator. Bale, ze ongi, pelikula honetan dago esena oso politu bat, non jende aberatsa mordo bat dau... No, Daniel Calderez naiz, A ver. Aldau, hortxe. Bueno, doaz barko batera eta daukate afari bat, ekaitz baten erdian gu gauden bezala, eta daude oso eszena asko direla oso feroz, jende aberatsarena kristo batein ja vomitatzen. Vomito protesiko, sintetiko egiten. Hau ez da efektu zuzena. Aurreko egon ginen, bueno, pasaden larumatean duela bi egun, zuentzat duela ja, hilabete terdi igual. Bai. Egon ginen ezkontza batean dener eta biok, Ainhoa Etxeberriaren ezkontzan. Txalo, bero bat, Ainhoa Etxeberriaren ezkontzan. Eta flipatu nuen ze, aipatu ziguten, menuan, batzegoela sorbete bat erdian. Aragia eta arrainaren gero artean. Sorbete bat, gero arraia, en plan... Hau ez da hain arraroa, Ba, nik ez dut inoiz bizi izan, igual da pobre naizelako, eta naizelako lako bazkarietan egon. Baino, da pixka bat, los Juegos del Hambre. El chupito de vomitar. El chupito de vomito. Bai. Que hori dago antzinako Grezian. Pasatzen dugu pixka bat, jaten jarraitzeko. Hori da antzinako Grezian inspirauta dagoen zerbait, ze benetan egiten zuten potar, aberatsak zirelako. Baina bai, da excesoaren nozio hau. Niri bai gustatzen zait sorbetea erdizka, Bai gustatzen zaitze, bai nahi dut jarraitu jaten. Gero sakartatzen da, aurreko kapituluak entzun badituzue, badakizue nola amaitzen duen historia honek. Eta jatearen inguruan hitz egiten, ze hostia zabitz egiten, gure podcast bitartean? Zure arroz inflauakin. Denez de tarde, claro. Hain naiz hemen... Como una woman. Askaria hartzen. Eskerrik asko zinozuke, askaria hitza erakusteagatik. Bai, askaria hartzen. Guztiai. Eta ze moduz? Mandiate, tortita hau, oso goxoa.
Bai, Eta kafetxo bat, dena perfecto. Ez que naiz skinny. Arrozko xafla horiek nik inoiz ditut tolera. Bagoxak daude, Chocolate beltzakin. Nera Es como el gaukana. chocolate de consolación. Zetim zara. Ni txokolate beltza. Ni praline. Chocolate asniarekin. Pashmina. Hori da. Marikon. Beno, Praline. antavirusa gertatu da, goraintziak, involukrau guztiei, espero barkutik esirtetzea. Jende guztia dabil botatzen eskuak burura esaten, ai ama, etorri behar da bigarren pandemia bat. Ja kojia, Ja kojia una pandemia. A ver, Daniel. Nik Sensibilidades. personalki. No, jende asko gaizki pasazuen sentitzen dugu. Nik hartuko nuke deuna. Hori da. Boh, Bai. etxean sartuta. Jende askok Me la pasazuen gozo. gaizki institutuan, eta ez dugu kentzen institutua. Baina zerbitzatu duzu horre. Ez que egia da. Baina zerbitzatu duzu horre. Nire esperientzia personaletik, nik pandemia beste konfinamendu bat Nik asko zokerrago pasa nuen gineseko klasean, pandemian baino. Ahí está. Baino asko zokerrago. Asko zokerrago. Hiltzen jende gutxia hori egia da. Baina hori da, osasun publikoaren arazoa. Hori egia da. Orduan, nahi badegu kruzifikau behar dan jendia eta osasun publikoa izan, pasako dugu un confinamiento divino, denak egiten el rollo de papel challenge eta jaten guacamolea, nik hori egin nuen. Eta eman, klase batzuk zumetik lamentables. Nik eman. Nik Eman ere eta hartu, biak modu lamentablea. Nik eman. Askatasunako ikasle batzuei, ziur gaur egun nik jarraitzen dutela barre egiten. Normal. Ridikula. Ez que hori ezen ezer. Baina, bueno, tema virus aparte, zer gehiago Zer dugu? egiten nuen ni pandemian asko. Zer? Ikusi, maestros de la costura. Beira. Ze ziren 3 orduko kapituluak lobotomizada biba ez nuen deus egin. Nor zegoen? Ez que ikusi nituen ezagit, igual 3 denboraldi. Gozar. Increíble. Caprile. Eta gero ikusten dituen como hate watching, cringe watching, Ana Milaren zuzenekoa. Esto era muy sacrificado por... Jendeak sinisten zituen Ana Milanen anekdotak. Bai. ¿Qué me estás contando? Ze oso momentu vulnerable, zaurgarri eta malgarri batean geunden, eta orduan Ana Milan zen como un charlatán, como un juglar. Eta bera etortzen zen, yo de mayor quiero ser Lady Gaga. Claro, ridikula. Total, guatzen gaurko berriekin. Bai, noski, zergatik ez. Gaur badugu asko komentatzeko, zer hasiko naiz. Ona, txarra, edo supertxarrarekin. Txarrarekin. Txarra asekaz. Bai. Amaia Montero. Baina hau oso ona da! Hau oso ona da Izan da guretzat. pixkat clickbait. Ja, Vale? Nabil... Amaia Montero itzuli da oholtzetara. Hau ateratzen denerako, Hile inda. igual ja utzi ditu, berriz ere holtzak, Baina bueno, hau grabatzen ligarenean, atzo, eren egun, zakit? Berdin dia. Itzuli da oholtzetara Bilbon gainera, en nuestro país, esan zuen. Oh my Bai, God. Edo, Beira, esan zuen. ja debileitu neteseko baino Gaztele... Jarraitu. Gazteleraz, bueno, euskarazko hitz bakar bat ere. Bueno, Ja. kontzertu izan zen, mierdoi bat. Ei. En plan, puesta en escena, zen ridi, bueno, zegoen como momentu kunt bat, zela que, beraz zegoen plataformaten eta plataforma igotzen zen. Igotzen zen, abesteko. Da mundu osoa. A mi manera. Zein da Amaia Monteroren ahotsa? Zein da? Ez dakit. Ez da benetazkoa. Ez que gainera como que... Egiten du indar mordo bat. Bai. Por eso... Ez da horrela, Ez baina da horrela, badakitzu. baina bai. Da como badakitzu toki honek direla rollo Japan Schoolgirl Cafe. Eta neska osoak ditute mi. Ba uste dut horrela kantatzen duela Amaia Monterok. Shakirak ere. No, Shakira egiten du. Baina ez du berez horrela besten. No, Rana Gustavo egiten du. Jendeak zergatik jartzen du ahots bat abesteko. Famatua izateko, Alko baina bat. gero rapero guztiak egiten du. Badakitzu, es un registro. Edo Bai. Lola Indigok azentua jartzen du. Lola Indigo azentua jartzen du, Which is Rosaliak bebai, cuando le conviene. Which is can't. Bai. Zemakumeak egiten duenen can't. Bai, Bai. Eta Amaia Monterok? Kant. Hau ze azento da. Vale. Hori ze azento da. Mordo horreko azento da. Ez gau zoragarria da. A ver, es que orain... Aldi askotan esan dut, super erabilgarria da Amaia Montero gorrotatzea, porque da un manantial. Lit. No te deja de permitir que la odies. Iritsi da momentu bat, non, eta orain noa beste aldera. Uste dut, Amaia Montero bihurtu dela Salvamen fenomenoan. Ze? Salvamen iritziten momentu bat, non ulertu zuten memeak zirela. Eta ni ziur nago Amaia Monterok esan zuela, Komo? Hemen badagoela dirua eta neri me la pela. Uste duzu da diela Erosi AliExpressen. Temun. Bai. Erosi temun. Zazpi mono neon de la 4XL super handia gelditzen zaio. Hori egia da handi gelditzen zaiola.
Eta orduan aterako naiz, lau berri dematera, ze igual zait nik ez dut entxegu bakar batera ere joango, Vale. ziur nago ez dela entxegu bakar batera ere joango, eta aterako naiz comeback, nostalgia, Bai. nire fan guztiak, Si erosi behar dute igual. eta nite dingo dut, hau. Bai. Baina bera da Andy Warhol. Bai, Osea, bera da gure garaiko Andy Warhol. Bera da una timadora hori bai, total. hori bai. Eta hori da increíble. Eso está bien que lo hagan. Ja, bez. Uste dozu, Bai, Mono oso gaizki gelditzen zaion. oso gaizki. Oso gaizki. Eta bigarren luka? Ez dut ikusi, bigarren. Bai, daka como Monoaren azpian rubil. Kamiseta beisbolera bat, hola, pixka. Lentejuelatua. Lentejuelazkoa. Bo. Ordinaria. Niretzat Amaia Monterok bere momentu gorena izan zuen, ateratzen selfie zituenean, no, selfia sin duda, baina ateratzen zituenean generalean como gambara baten argazkiak con un bikini, ez dozu ezagutzen, bizi izan zen como gambara buhardillatu batean Ana Frank bezala. Eta ateratzen zituen argazki batzuk super ferozes, baina bera, ez zenean inor, zeia ez deukan eskarrera bakarka ez ezer. Orduan, bere delusioan borotatu zen hazi bat, eta hazi hori ereinda lore hontan. Eta ematen zait izugarri polita egon izana fenomeno guzti hau de Amaia itzuliko da eta bere jende guztia bere Funko Popekin etxean esaten. Hombre, eta jendean "Ai, bat ama, eske hau da nire bizitza. hau egon naiz itxaroten 20 urte nituenetik, orain ez zaizkit belaunak funtzionatzen, baina Amaia itzuliko da, eta izango dugu bere kanbaka eta berriro izango naiz gaztea eta pozik egongo naiz, Eta egiten du hau. Eta berriro jarriko dut, bai, noski bai, eta horretarako deskargatu dut. Me cago en Dios. A mi manera. Batzutan funtzionatzen gau, Bai. Ez zer gehiago esateko. Ba, hauzen txarra zein da ona. No, pero txarra da porque da como ridi eta ordinaria. Hombre. Eta niri me la pela oreja bango. Hombre. De hecho, movida guztio baino lehen, incluso Bai. Leire zegoenean, Leire, love you, Bai, etorri flop kulturala. noski. Eta Amaia be, bai, bueno, ez daki euskeraz. Ja. Baino, beti gorroto izan dut talde hori. La oreja de Van Gogh. Oh, que asko me da. Baditu abesti politxeak. Ez nago ados. Europa 7. Ez nago ados. Jueves. Ez nago ados. No, jueves ez da politxa. Es que se gustatzen, gainera Ah, como bai. registrado de en tu corazón. Oh. Bai, Chica, me la pela. Ez dituzu gustoko emozioak musikan. Bai. Gustoko dituzu como hiru emozio. No, baina emozioak como modu erakargarri batean. Bai, como Zuk alaia ezagutzen edo Charlie kunti XCXen edo... En plan, hiru emozio dira. Die alaia edo kunti edo katxonda. Ni pertsona bat, como guitarrita, como tal, como Bai. balada rock, no, hate it. Baina Lady Gaga danean, ez? Hate it. Vale, pues Lady Gagarekin egiten duena da estepzio bat. Zuk ikusi duzu Benitaren klip hori. Benita. Benita. Benita imparable. Benita imparable. Bai, noski. Egon duenean, orain, Masterchef ez dola bertzea. Bai, Top Chefen. bai. Eta berazaten, eske zakin dorkutzi duen, oskailua irekita eta no seke, eta bere bikotak esaten zuen. Eske uste dut nik egin dudala. Ba, oso ongi dago. Zerra egiten zuen sukaldean. Orduan, oso ongi utzi duzu. Pero- Oskailua irekita. Benita Ba, imparable. orduan nire zaitu Lady Gagarekin. Qué fuerte. Da, como, ba, oso ongi Million Reasons. Oso ona. Gustatzen zait. Horrela Egia da ere, como que konektatzen dut beste modu batean, no? Baina, gero ere, arazo bat daukat gaztelerazko musikarekin. Ah, bai. Orokoran ez da gustatzen gazteleraz musika. Bai, horrek ateratzen ditu zauriak, hemen, bai, nik ere asko kostatzen zait gaztelerasko musika. Edo Es que, gaztelerasko de hecho, edukia. ez dakit zerbait entzuten dudan gazteleraz. Gaztelerasko edukia nik bestot ikusten zuk bai. Ah, nik bai. Nik edukia TikTok, YouTube eta hori ez bai. dut jasaten la jerga eduki sortzaile gazteleraz. Ez dut jasaten, baina bueno, bakoitzak Ja, ulertu sensibilitateak dezaket, dira. baino- Eta naiz una snob viva, Osa, me encanta ser la más lista del patio, orduan berdin da. Eta gero, galdera hiriente bat egin dezaket gai hau guztiz izteko ja. Bai. Nola uste dozu jaso duela berri hau Leirek bere etxean? Leirek super gaizki. Zergatik? Leire kontzertu batean egonda, justo gaur berdinean, edo hurrengo gauan ez dakit kontzertu bat eman zuen, eta hasi zen egarrez. Baino de qué? Ez, hasi zen, pues, en plan, bakizu la oreja de Van Gogh hasi duela bere bira, eta, pues, uste baino gehiago afektatu nau, hau bizitzeak. Baina ikusteak ez krusti duzti? Ez, hori ez da. Vale, vale, Hori vale. ez egin, evidentemente. Vale. Pues, azkenean da, como, no, No, ulertzen dut afektatzea asko Claro. maila pertsonalean, maila horretan, baina nire nuen esan nola jaso izango du el flop. Ez dakigu. Ba, nik espero dut, eta hemendik Leire espero dut, esatea, me la esto. gozo. Bai, bai, bai. Me la gozo. Ze badago justizia kosmiko bat, esatean de... 20 urte pasadia, tipa honentzako be bai. Ja, baina, Lan tipa egon da 20 urte bere ganbaran, Ana Frank bezala hautsa hartzen. ja, baina orai emaiozu buelta, porque, karo, nori hitz egiten Leireri buruz? Nor?
Inor. Ah, no, claro. Nori hitz egiten Amaia Monterori buruz? Eske mundu guztia. Igual leire hasi behar da desafinatzen publikoan. Igual. Bai. Feira. Ba, hemendik gure... Horregatik guk egitzen gara flop kultura, eske da zirkula izte. Bai. Ze flopa baloratzen da gehiago. Horixe da. Eta onarte gaurko kapitulu, ez gatik asko ikustea. Venga, urrengo gaia. Oso no, orain ona. Ona asekaz, baino ona Charlie XCX-ek atera du musika. Ez dakit zer egin duen. Rock music. Bai. Eta atera du abesti bat oso divertigarria. Dira 2 minutu, eta da oso kuntz jarriko ratu. Jarri pixka bat, total, ez daukagu DJ-rik jartzeko musika, así que hobeto jartzea zure telefonetik. Baina jarriko temendik momentu batean da perfecta, eta jazta, no? Sí, da igual, flop kultura. Rock Music Charlie XCX aurkezturiko single berria, zuen entzungai enekoren telefonetik orain. Bai ematen zait divertigarria, arritzen nau zuri gustatzeak. Pero porque da como... niñatona al cuadrado, ¿no? Porque da como en plan... Ahora egiten dut rock musika, en plan... 35 urte dituela kriatura. Ja, baina da como en plan... Gizon hauek egiten dutena rock musika como serioki. Bai. Eta ere bat Charlie XCX, etcétera. Hori divertigarria da, porque abestia ez da rock music. Bai, sí, da como guitarrita eta no sé qué. Da como... Ba, beira. Post Malegro. Eta bideoklipa da oso guai. Ez dut ikusi? Bauka momentu bat, como egun zigarroa, bueno, ez egun bat, 20 zigarro lagoan, en plan, oso divertigarria. Nos encanta. Oso kuntz. Ez bauztu ikusi, entzun eta ikusi, Charlie XCXen abesti berria, Rock Music. Eta beste gauza positibo bat, nago obsesionatuta. Aurreko kapituletan ez nuna ipatu zergatik. Tomodachi Life. Banekien. Nire bizitza osoa da jola sorioren txaretan. Badakitzu kanpotik ematen zaidala super aspregarria. Osa, ulertzen dut micromanagement faktorea eta abar. A ver, nun gaude? Publizitatea zuzenean. Filtrazioa ez ditugu. Berdin da. Rock music. Zera, aspergarri eruditzen zait kanpotik jolasa. Ba ez da. Ulertu ezakete, baino ez da. Itxoin, ze jarri dozu? Jarri dozu rock music? Rock music. Bauziko dugu fondoan, que somos radiofónicas. Ba ez da, igual Spotify copyright, baina de fondo bai. Tomodachi Life oso divertigarria. Eta haren pensatzen egitea como... TikTokerako bideo... Komentatu zure ideia de contenido gure entzulei musika honekin. Ea divertigarria eruditzen zaizuen. Bueno, divertigarria ez, baina haren pensatzen egitea como... Gauza da, esaten badezu egin behar duzula. Ezin dezu esan ta gero ez. Ja, egia da, igual ez dut esango. No, esan? No. Esan ta, dela egingo duzu. Bira, musika, rock. Charlie Ixace Ixaren single berria. Bastante gozar, Dozu divertigarria. Wow. Ja, bada pixka tonta. Da como Avril Lavigne, como Niñateo. Oso divertigarri eruditu zait. Qué fuerte. Uste bai gusten zaidala. Ez que oso bai da, eta gainera ja ez da iristen 2 minutura. Hori asko gusten zaidala. Hori da oso divertigarri. Egia da asko gusten zaidala. Total, ez dut esango nire ideia, porque mierda bat da. Ba, ideia utziko zaituztegu suspensean, eta igual enteratzen zarete, edo igual ez. Zerbait, pues egin duzera, bertan ez dut egin. Izango da, zure eduki sortzaia izateko 17. saiakera edo? Ez que kontua da, Krison Perez ematen diala edukia sortzea. Bai, Bai. Ez que bastante perezosoa da, bai, naturaz. Eta ditu gauza grabatuta. Eta konstantzia behar da. Editatu, no seke, ematen Kristoren Pereza. Konstantz. Eta nik edo katori. Hor dago arazoa. Baina ideia hona da, Ja, egingo dut, jo que Eta dakitu segertatzen dabe bai, ez duela dirua ematen inmediatuki. Ez du dirurik ematen asekaz. Bueno. Nik kobraudot nire patrozinioa de los kakahuetes malos. Gogoratzen dezute kakahuete berriek janezinak zirela, azkenian kobratu dut asko borrokatu ostean nire patrozinioa. Como huele aquí a basura. Eskerrik asko Lorenz kakahueteak bidaltzeagatik zuen merkantzia toksikoa. Horixe bera. Orduan, badago esperantza munduan entzat. Zezabitz pintxatzen orain. Rock music. Gait music. Igorren taldea izango da. Vale, venga, ya. Venga. Zein da urrengo berria? Urrengo begia? Vale, bari hasiko naiz berriz. Carrefour gorrektan Esan. Orain, serio jarriko naiz. Vale. Ze itzuliko naiz gizonak gorrotatzera. Begia. Gaurko atalean ze gizon konkretuki? Gizon kritikoak. Kritiko den plan, kritiko de cine. Serena. Kritiko gastro. Baina nor existitzen da hau egiten duena? Jende asko. Bai, Eta kezkagarri nabazu zer den? Jendeak kasu egiten diela. Jende asko kasua egiten diela. Bai, nik uste otan dira zela. Yo creo que está bien claro. Aurreko egin El Diablo Viste de Prada, de Abrua Pradaz jantzten da bi pelikula ikustera. Menudo kokamen. Begira. Pelikuloi bat da. Bai, Bai.
Whatever. Total, que ni baino gazteagoa den marikoi batekin joan nintzen. Bueno, marikoi, gizon bisexuala, existitzen dira, teruel bezala, whatever. Baina esan ziteke batera, bizon bisexual eta marikoi bat, begira ni? Que ya, queda simplemente que gizon bisexualak. Ze. Sin más, no? Itzegin nire kolektiborantz, mesedez? Broma da, broma. Vale. Eta esan zidan, nik kritika oso txarrak irakurri ditut, eta nien plan. Kritikak irakurri. Hori esai gustatzen. ¿Kritikak irakurri? Precondicionamiento no me gusta. Kritikak irakurri? Kritikak irakurri. Baina benetan kaso egiten dion, oza, badago jendeak kaso egiten dionak kritiko, Ni, kasi Eta esklusiboki. gainera, como que jendeak, oza, serioki hartzen du. De hecho, duela gutxi, hau hitz egin dut, nire lagun batekin, saioarekin, onena saioa, Musu bat emendik. eta berak epatu zidan ezagutu zuela emakume bat kritikoa zena, Bai. literaturaren inguruan eta hitz egiten zuen, hori pues nolako ez zitzaion mundu hortan sartzea, Bai. eta minimamente serioki hartzea emakumea zelako. Hau Baina ez badakigu, duzu ez? kritiko del ofizio. Bai, Porque zuk ulertzen duzu gure lana neurri handi batean badela kritikoak izatea. claro, eta hori ongi dago. Vale. Baina esan Niri duzu joditzen kritiko en plan, didana- hago críticas, hago columnas, rollo Claro. ratatuiko villanoa bezala. Bai, gure zein den arazoa, Sí. gure kritikak Bai, ez direla inoiz, eta ez dira inoiz hartuko serioki. Profesionalki. profesionalki. Vale. Jendea da como, Vale. hauek ez dakite deusi buruz, eta no seke. Baina dirudienez, 120 urteko gizon batek ikusi dituenez pelikula asko, que, permíteme dudarlo, Bai, zen ziur ikusi dituzula gizonen mierda puta guztiak, eta orduan zu badakizu asko zinemarei buruz, eta gero ez dakizu zer den izen ordain bat, edo ez dakizu zer den pertsona ezbitar bat, Baina zenbat dauden El Diablo Viste de Prada? Zenbat pertsona ez bitzar. asko. Ba, hori galdetu nahi nuen, porque gongo dira. Bai, baina hori ez da Bai. kontua. Esan. Esan nahi dut. Da, como, que ematen zaile, como, zilegitasun handia, eta zilegitasun ez da hitzako, da, como, Bai, prestigio handia. Bale, bai. Porque da, como, esaten dutena, jo, en plan, hauek asko dakite honen inguruan, eta horren esaten duten egia da, ez dakite deus. Osea, ez dakite deus, dakite zutani bezala. Egia da, Hitz egiten dute beren esperientziatik. bai. Subjetibo. Ze mierda da hori. Eske zinema ikasi du. Eta zer ikasi dute zineman? Titanic? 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 Bertze unan Macarena Gómez hemen gorrotzen dugun pertsona Egia bat, da. muerete. Es Osama Bin Laden. Bai. Macarena Gómez, esan zuen, niri Brokeback Mountain, Me horrorizo. me horrorizó. Me Eta gero, ¿cuál es horrorizó. tu película favorita? Titanic. Hombre, por favor. Bai, no, O sea, Segun del barco. ez izan hain ridícula. Bai. Esan homofoba zarela, sí, dena perfecto. Ni Kasi bai. nahiago dut esatea zuzenan, eske homofoboa naizte, Ni ya está. bai. Ez esatea, no eske Brokeback Mountain ez da gustatu, baina Titanic da nire pelikula gogokoena. Titanic? Norbetek ikusi du Titanic osoa eta aguantatu du? Bi VHS. Biziren. Ke aburrimiento, ze Mira. aspergarria. Total. Zergatik egin zitu egiten honen inguruan, bale? Porque eske hau dena dago lotuta. Bai, Gaur goizean, goizeko 8 nebilen komunean, bigarren zenbakia egiten. Eta TikToker, pues, Bai. egoizero bezara. Eta atera zait gizon bat, egin duena bideo oso interesgarri bat, Javi Hoyos. ez, biltzen, Bai. Eduardo Venga. Eduardo Casanovaren dokumental berriari egin dizkioten kritika asko. claro! Eta atera dira, gizon burusoil asko, casualidad, no lo creo, Me cago en tu puta madre. kritikatzen Sidosa, Eduardo Casanovaren dokumental berria. Hore Es dingo que- hundik nire reviewua, ze Bai. nik ere ikusi dut. Bideoan ikusten dira, pues, esaten dituzten barbaridade putak, batzuk ziren como, sin más, streamer batzuk, en plan, beste batzuk ziren zinema kritikoak. Bai. Egon direnak, ez bakarrik, artikulu bat idazten baizik eta irratian eta podcastetan honi buruz hitz egiten eta esaten, bezala. baino ze gizartea dugu. Eta ez dute pelikula ikusi. Ah, joder, vale. Ez dute pelikula ikusi. Bai, bai, Eta bai, gertzera bai. izaten, bueno, nik ez dut ikusi, que igual, pues yo que sé, baino mierda bat da, porque no sé qué, en qué estamos quedando. 400.000 euro eman zaio de dineros públicos, gezurra Me da. alegro. Me alegro yo también, Bai, egia izango bai. balitz, baino Baina ez da. gezurra da. Ez zaio dirurik eman. Eta gero, kezkagarriena da, gizon kritiko hauek hainbeste dakitenak, zinemaren inguruan, eta denaren inguruan esaten, baino gaur egun, ze estigma dago IESarekin? Vale. Muerete! Bueno. Muerete? Bai, Hori bai. izateko? Badakitzu IES Zer gehiena, izan- IESaren, IESak afektaturiko populazio gehienaren bizi modua heterosexuala dela. Bai, ze, azteko,
queer pertsonok Bai. askoz barneratuago dugu ze garrantzitsua den osasun sexuala. Hombre! No, Eta jende heterosexuala jartzen dugu kondoi bat behin bere bizitzan. pa no Eta quedar bakarrik, preñada. hori da, preñadaz geltzeko. Bai. Gehi gero gainera, Bai. frogak egiten ditugu jakiteko giba daukagun edo ez. Bai. Eski haiek ez. Clamidia en la boca. Eta orduan Bai. garatzen da iesa. Bai. Ze, azteko, azalduko dugu hemen azkar, iesa eta giba bi gauza ezberdinak direla. Bai. Giba da virus bat. Virus bat tratatu daitekeena, tratatzen dena. Bai. Eta bihurtzen zarela indetektable. Horixe bera. Indetektable esan nahi du intransmisible. Duzu karga biriko hain basua, ez dizula zure bizitzan afektatzen, eta ezin duzula virusa transmititu bertze pertsonei. Naiz eta Hori- praktika sexual arriskatsu bat egiten baduzun? Bai. Vale, hori esnekien. Indetektable, intransmisible. Vale. Gero, ez bada giba tratatzen edo, garatzen da edo garatu daiteke ISA. gaixotasun bat, dela Que la S ISA. es síndrome. Hori da. Bai. Bi gauzaz berdin, dena perfecto. Total, que jende hau Dokumentala. esaten, eaz estigma dagoen gaur egun horrekin. Si ya se pueden casar. Ez dakit. Eta orduan zergatik ematen digu como balorea pertsona hauen iritziei? Hombre, pues por lo en plan... Porque Grammyak, bai. Oscarrak, hauek guztiak dira 120 urteko gizon aberats batzuk esaten. Bai, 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 bai. Pelikula oso ona da. Baina ez dut deskubritu nahi patriarkatua, baina ez dut uste zelan guztiz... ez dut uste jokuaren parte dela. Bai, Vale. ulertu daudena, Vale, Ez vale, dudan ulertzen da, gaur egun 2026an, ja desmontatu ditugu hainbat ofizio, hainbat pertsona, hainbat gauza, Ah, hori Kritiken mundua oraindik. Oso antikuato bat da. jendeak oraindik irakurtzen du egunkaria, Bai. irakurtzen du duela gutxi Olat Salvadorrek salatu zuen bere storiesetan ere, hemen Euskal Herrian dagoen kritiko bat ez dakit bere izena, egiten diela bereziki emakumeei kritika nazkagarri batzuk, Bai, beren baina hori kontzertuen gauza inguruan eta antikuatu beren bat da. gorputzen inguruan eta bertze gauza askoren inguruan, Bai. eta jendeak como que irakurtzen du eta dena perfecto. No, baina jende hori lehingo da bakarrik. En el sentido de, asunto hori ja antikuauta dago, eta ez da, inork ez du kritika kultural bat egiteko zilegitasuna, kultura maila globalean bihurtu delako gauza oso amorfo bat. Badakizu, zu bizizaren mundua kulturalki, tuli bizi den mundua kulturalki, edo Periko de los Palotes bizi den mundua kulturalki edo ni, da zeharo desberdina. Orduan, ezin zaio hitz egin kulturari. Esplikatzen naiz. Orduan lehen, 3 pelikula urtetzen zirenean urtero, todas con Nicole Kidman, izan zeike kritiko dezin eta izan iritzi bat fundamentauta zegoen eszenan, baina hain ja dauden Oso hain egia. sumamente globalizatua. Hombre, pues jo que sé, ez dakit modan zegoen, eta jendeak egiten zuen, eta ezin zinen sartu en Rotten Tomatoes Claro. ikusteko reviewa. Baina eske- Oain demokratizatu egin da kultura, hori esan nahi Baina da. eske kritikatzen dira influencerrak, Bai. influentziagatik, kritikatzen zaie, joatagatik Goya sarietara, eta ez jakitagatik deus zinemaren inguruan, eta gero, hauek bai bizira el cuento, los No, porque dakate kritikoak ez movida dakite, falaz, hau. Deus ere ikusi dituzte 20 pelikula, eta ikusi dute el Club de la Lucha 2 aldiz egin dituzte 2 paja, eta uste dute, direla, jo que se que, Bai. eta haiei bai ematen zaiela boterea, esateko, oso ongi, ordainduko dizut, hau egiteagatik. Eta gero dira influencerrak. Badira. Gainera, emakumeak, ja, por otra parte. Bai. Flipo. Kritikak badira... Nire gorroto berria dira kritikoak. Vale. Eta espero dut lanbide hori desagertzea. Jo, gastronomiko ja kojia jo, Ja, baina ez dizute boterea emango. Ez. Zetzara, ez dizeteroa. Bueno, doy el pego. No, baina esango dute, tatuajeak ditu eta ia gorria, honek ez dakit deus janariaren inguruan. Ba ez dut egin, jan Eskala baino da? ez nire bizitzan. Eskala da? Zuk uste duzu, hainbeste dela... Daniel! Ez dakit, noik izango da. Ze, begiratu como prestigio daukaten lanak, ikusi duzun ez Masterchef. Kenduten marido de la ja, Pedroche, no, jendeak bai, zelukak bai, ditu. bai, no, Normatiboak. no, tampoco, Ego dugu sí. parentesi txiki bat, bale? Tatuaji buruz eta hitz egiten. Bai. Aurrekoan bazkaldu genuen Daniel eta biok, bi pertsonekin zoragarriak, oso majoak eta oso gustora bazkaldu genuen, gu baino helduagoak direnak, Bai. rollo gure gurasoen adinekoa gutxi gora Gure bera. dinean bikoitza edo. Eta, flipatu nuen, Bai. ze flipatzen zuten gure tatuajeekin. Tatuajeak izatearen kontzeptuarekin. Eta hau, Rollo. Analindanek asko esaten duen, plan, ezin da jendea eskandalizatu piercing bat dudalako sudurrean. Tu, eta Ezin da. eskandalizatzen da. jendea. Eskandalizatzen dira bai, porque dau jendia ondikan ez dela iritsi. Eta ez dira iritsiko. Tatuaje. Eta haien ambizioaren eta erokeriaren eta espresioaren puntu gorena da, aipatu genuen menean bezala 30 urteko krisian, 40 urteko emakumeak que se ponen unos pendientes grandes. Ja. Eta ja, ez da loka. Badakitzu, osea, da erokeri bat, da kristoneko pertsona espresibo eta desinhibitu bat. Orduan, jende honi opa diot konturatzea más o menos goiz, da bitzela haien bizitzaren rango oso handi bat
galtzen. Ja, Emozioen aldetik. divertitu. Bai. Ongi pasatu, tatuatu edo ezin mierda. Ez Aurreko tatuatzeagatik bakarrik, baizik eta Hombre. ikusteagatik badagoela mundu bat hor kanpoan. Edo ez Badakizu. tatuatu, baina igual zait, como, jendeari ematen dio kezka bat beren itxura. Mordo bat. Porque pertsonak esaten zuen, jo, imaginatu gitu una tatuaje bat, eta gero, ja espertzen naizela, edo damutzen naizela. Ez zara damutu zure seme alabetaz? Exactly. Bai. Bai. Bizitza osorako dia? Eta hor daude. Bai. Zer modu zidosa? Zein da zure kritika? Bueno. Da increíble. Bai, Nik aitortu behar dut daukadala pasio bat Eduardo Casanovarekin. Niretzat Eduardo Casanova da estatu mailan dagoen zinemagile onena. Te pega. Ez gustatzen Almodóvar baino gehiago. Niri pertsonalki, Niri ez. Ez que Almodóvarri eman zaio como... No, Almodóvar be tampoco me vuelve loca. Neri bai, baina como eman zaio gauza de, Almodóvar da super punk, eta egiten duena da super tal, eta super trash, eta super tal, eta makumea eta dena perfecto, eta ulertu ez dakit momentu batean. Bere denboraldian bere kontekstuan egin zuen gauza. Bai, noski eta horregatik diot, baina Eduardo Casanova egiten dueran itzat da, ergatiboa. Bai. Fascinantea. Gustatu zitaidan Pieles, gustatu zitaidan Piedad. Pieles, Piedad, biak dira increíble. Ez dut Ikusi behar duzu, silencio ez baduzu. Eta margen be ez dut ikusi, eta uste ez dudala ikusi nahi. Hori da gutxien konbentzitzen hauena kanpotik. Nik ez dut ikusi ere, baina... Ikusi berko genuke. Eta ez dozu uste... Da gehi gutxien ditzen hauen egia zan, baina... Lehen esan dudan bezala, ez dozu uste Eduardo Casanovaren jolasaren parte, bai dela, egitea gauza estridente histrioniko hau jendeak esateko, ai ama noragoaz gizartean, eta horrela lortzeko daukan publizidade guztia. Ez dut esaten bere partetik, baina esaten dut, behin gertatu behar denean, pues juegas a favor. Noski. Ez dozu uste. Noski. Horregatik diot, kritikoak esaten dutenean, ai ama, pero sidosa, ¿cómo se va a llamar? Pues noski jarriko. Bai, eski Eduardo Casanovak badaki bere obrak ez direla iritsiko izatera mainstreamak, eta ez direla iritsiko izatera Almodóvar. Ze bere helburua ez da hori, eta justo bere obraren xarmaren bat da, ez dela publiko guztiarentzat. Osea, egin zuenean Silencio, que igual eski ez daki horren inguruan, bale? Silencio da Eduardo Casanovak egin zuen telesail bat, iesaren inguruan, giba eta iesaren inguruan. Ez da sidosa, hori da dokumentala. Hori da. Telesaila, Silencio. Vampiroen inguruan, que ematen zait oso inteligente. Ez du konparatzen, baina bai egiten du como simil bat, vampiroekin eta giba daukan pertsona batekin. Bai. Eta da fascinantea. Oso ideia hona ematen zait. Jendea, eta dokumentaren ikusten da, como kritika horiek de, en plan, baina nola, tan konparatuko ditu giba daukaten pertsonak eta vampiroak, errespetu falta, no seke. Hori azteko, osea, ikusi ditugu 2 metroko panpin urdin batzuk en Pandora, eta inork ez dute userran, osea, dena perfecto. Bai, eta aparte ez zait insensiblea iruditzen. Niri ez. Gainera interesgarria da, erabiltzea, como vampiro lesbiana batzuk. Bai, porque da odolaren transmisioaren asuntua. Odolaren transmisioa, eta no seke, da como, konparatzen du bi pandemia, ez? Como la peste negra, eta hori da. Giba, eta... Bai. Eta serie horrek dauka, entzun dudan txiste on bakarra, hizkuntza inklusiboaren inguruan. Dela, vampira batek esaten da, no sé qué, no sé cuántos, claro, de todes. En la era de la peste negra. Claro, no sé qué, de todes. Has dicho, ¿cómo que todes? Si es el siglo XIII. Dices que estoy muy adelantada a mi tiempo. Hori da, entzun dudan txiste on bakarra del lenguaje inclusivo. Baina eske estetikoki da zoragarria. Mezua da zoragarria. Bigarren atala, hasten da, abesti batekin dela, fascinantea. Zein da? Abesti propio. Abesti propio original. Baina increíble. Dago, Omar Ayuso da? Omar Ayuso da Cejas, bai. Omar Ayuso, biluzik lurrean, odolka, hauek vampiroak abesten. Ez que jantzita ez dute jartzen. Bueno, da fascinantea. 3 atal dira, ordu erdikoak, oza, ordu terdi, osotara. Vale. Oso gomendagarria. 3 atal, ordu erdikoa bakoitza? Bai, ordu terdi, ikusten da oso azkar. Eta gainera, eske hori. Da largometrai bat. Eske, da perfecto. Eta da zoragarria. Eta ni horrekin jago nintzen obsesionatuta, eta eske me encanta. Eta sidosa guai, bai. Eta horren atera du sidosa. Dela dokumental bat, bere armairutik ateratzearen prozesuaren inguruan edo, ez? Eta nola kontatzen dio jendeari, nola izan den beretzat prozesua, nola izan den ez, azien, Eduardo Casanova 17 urtetatik dauka giba. Bai. Karo, zuek imaginatu, Eduardo Casanova, Fidel, Aidan, grabatzen ari zirela oraindik. Bai. Pelikulan agertzen dago. Giba edukitzea, pues, fuertea, no? Eta bi errealidade edo gehiago, batzen dira oso modu como desbergonzau batean diela. No, baino honen inguruan ez dago estigmarik ja, baino ez da beharrezkoa esatea daukotzula denbora osoan, eta normala izatea egon zarelako show businessean marikita bat izaten 15 urtetik. Claro. Orduan, badago estigma edo ez dago, esan behar dut edo ez dut esan behar, orduan dago como
Claro, Gauza patriarkal opresibo guzti hauek begiratzerakoan pixkatxo bat, esatezu, pero ¿qué estás diciendo? Da jendeak esaten da benian bezala, ai ama euskera ez da ulertzen, eta urrengo tuita da argazki bat dela, kafetera, kafe makina, joi, pues bai, idioma, ulertzen da, edo ez da ulertzen. Hori da. Segertatzen da. Hori da. Eta hitz egiten du, pues, belduraren inguruan, hitz egiten du, estigmaren inguruan, hitz egiten du, zer gehiagoren inguruan, jo, esker, nukamuru honetoren joan zit. Eso es Ama Bin Laden. Baina hori, pues, niretzat egiten du oso ongi, gero ere hitz egiten du oso modu interesgarrian nola kontatzen duen, eta nola kontatu nahi duen, zergatik kontatu nahi duen, nola izan den bere prozesua, eta dokumentalan egiten duena da, dokumentatu berak laburmetrai bat grabatzen duen na. Berak grabatu zuen laburmetrai bat honen inguruan, eta horren grabaketaren inguruan da erreportajea. Vale. Osea, dokumentaria. Oso interesgarria. Begira. Oso polita, oso ongi egina. Zenbat irauten du? Ordu terdi. Guai. Oso Eduardo Casanova. Eta hemen, bana hurrengo puntura. Vale. Eduardo Casanovak du modu bat gauzak egiteko, dela como gaizki eginda. Bai, hori gustatzen zait. Eta hori da fascinantea. Bai, Hori da fascinantea, zenbaten digu, tio, zerbait berria. Ez dut ikusi, baina baloratu nahi dut ere Charlie XCX egin duen dokumental faltsua. Ai, de moment, da, como que uste tiritxo gara momentu batera, non, zerbait serioa hitz egiteko, ez du serioa izan behar. Ez hori oso guai dago. Hitz egin bar dugu Gibaren inguruan, eta Gibaren, ez drama esan barruan, krisiaren inguruan, eta odenaren inguruan, baino ez dugu egingo, en plan. Solemne, zuretzat, aseptiko, bai. Tio, egingo dugu, pues, Eduardo Casanovaren moduan, negarrez, eta arroxa, eta barrez, eta no seke, eta ordinaria, eta ridikula. Bai, hori oso polita. Porque hori behar dugu. Arazoa da, kritikak eta mainstreamek kentzen diotela balorea horri. Porque deshumanizatu egiten dira gauzak, bestela jendeak ez dituelako toledatzen. Pero, que gero jendeak ez duretzen zer den giba eta zer den iesa. Ja, porque ignorantiak diez. Orduan, nire amorrua da, como que masterpiece hau, porque da obra bat, porque estatu mailan nork egin du armairutik ateratze hau, hain publikoa, hain mainstreama, hain mundu guztian teratu da honen inguruan. Total. Que gainera da como gizon marikita, super marikita bat esaten, iesa giba daukala, eta no seke, eta, sabes, como horrek eragingo duen gorroto guztia, ez? Ba, ala, incluso hori guztiarekin, jendeak ez du ikusiko Eduardo Casanova delako. Ez. Eta hori bat edet kristoren amorrua. Bada, emateko moduko. Keda betikoa, no? Que ya badakigu hau, baina da, como, tio, eske gero ematen diogu ahotsak gizon horiei kritikatzeko mierda. Bai, edo jo, que se Sergio Ramos, sí. Edo, bai, whatever, igual zait. Bai, baina oso gogorra da pentsatzea asunto honetan de jendeak teorikoki oso maila superficial batean, bai nahi du, pues, Bertin Osborne bazara igualez, baina jendeak bestela oso maila superficial batean, bai nahi du izan onarkorra eta tolerantea eta liberala, baina justo deserotasun pixkatxo bat dagoen momentuan ja ez duten nahi. Exactly. Ez que gero jendeak esaten dugu pedagogia egiteko. Ez dut nahi. Eta gero jendeak esaten dugu, juergan etortzen da, eta aizu baino ez dara neskado mutia. Eta ez te pego una hostia. Bai, cuéntame. Eduardo Casanova ere hitz egiten du, violentziaren inguruan, eta work. Bai. No, porque galdetu dizut, porque kuriositatea, porque jakin nahi dut. Tio, pues ikusi zidosa. Bai. Edo me da igual, lo que sea, baina gero ez duzu ikusten. Edo zein... Orduan, gero no me vengas nire a decirme que haga pedagogia egitea. Identitatearen inguruko edozein galdera ez da zilegi. Ni hasi naiz fan zure gana parranda, ni esan, oio, ¿cómo tienes la polla? Ezin dezu esan. Eta esaten badizut, ofenditu egingo zara, eta no, baina galdetu dut, porque jakin nahi nuen. Orduan ez dakit, ikusiten badut, fango zait zalantza. Badakizu, ez da zilegi, zeren eta edozeinek ulertzen du oso erraz, atxiz? Doministiku? Guztiok batera. Edozeinek ulertzen du oso erraz intimitatearen edo mugen balioa gizakitzat ematen duen jendearen artean. Orduan, badaude muga normalak, eta gero jendea normalak ditu bere muga normalak, eta normalak direnez les puedo pinchar con un palo como en el zoo. Eta hori ez da egia, eta violentzia bada erantzun zilegi bat, badelako mugen zapalkuntza egiten denean, gertatu izan den erantzun bat betidanik. Orduan, hau izan da kapitula. Zema denbora goiaz, maitia? 40 minutu. Ala! La tortilla de patata. Pues jarritzen dugu gaia betzegun bateko, eta jarritzen dugu niburu izitze egiten. Bai, esan dut berriro ere, 100. kapitulotik aurrera dena aldatu da.
Eta ja ez dugu gairik, eta ardi gara hitz egitera. Den aldatu da, zuzer zara. Den aldatu da? Alakatran! Ni naiz heterosexuala eta zuzela emakume bat. Eta Eta orain ez daukogu gairik, ez daukogu gidoirik bakarrik hitz egiten dugu gauzen inguruan. Hori, Zer gehiago? mesedez. Ez, tio, badakit, como que gainera influenziatzen digu hau guztia como modu ez zuzen batean. Eta kritikak, eta como publizitatea eta udena, no seke, baina guazen saiatzera guztiok, hasteko iritzi bat garatzen, pertsonala, eta gero, nebauzu beste pertsona iritzia ezagutu, dena perfecto, pues jakin nahi dut lagun batek gomendatzen bait pelikula bat, o norbatek gomendatzen bait pelikula bat, tio, konektatu pertsonarekin. Ez erabili como modu mainstreamak irakurtzeko hori, en plan, jo que se, ez dakit ze nota daukan, jarri dio The Guardian, me la pela The Guardian. Baina gero ez. Zeren eta... Ja, baina horrek emango dio, ospe gehiago edo ospe gutxiago. Bai, baina hori dena erosten da. Baina ez hori bakarrik. Baina hori bakigu. Jendearen gandik espero izatea dokumentazio prozesu bat haiei zuzenean afektatzen ez dien gauzen inguruan, niri erreala iruditzen zait. Orduan, soilik izan majuak jendearekin. Ta jazta. Eta nahi badezute, bai medio independienteak ez ditugu epaitu behar haien kritika mainstreamaren iritziaren inguruan. Hori segitzaten, ez da? Ez. Zer esan desu duan? Ez entzutuko gizonak. Ba hori da oso maxima hon bat, hori bai, me bale. Ez entzun gizonak. Hori esan zeike, hori erresa da eta jendia jarraitu dezake. Gizonen iritzia ez du ezertarako balio, karole mio. Osea, gizartean duten boterearekin eta, como queda iritzi bat, super utxa. Vale. Orduan guazen entzutera, como iritzi bat izan barko duten pertsonen iritzia. Adibidez? Ez bitarrak. Marikitak, boiera, baina Eduardo Casanova gizon bat da. Marikita. Vale, hori bai. Hori izan dut. Bai, esan duzu ez bitarrak eta gero bestia. Gizon, ziseteroak, se sobreentiende. Ja, elipsis bat. Eta ber, que ahora... Bueno, es que badaude bebai gizon homosexual asko ez dionak. Hori ere egia da. Pero esan dut marikita, Es que homosexualak... Ja. LBTQ+. Jon Kortajarena? LBTQ+. Bai. Zein gehiago da gay? Homosexual. Esan gay asko. Jesús Vázquez. Mario Bacarizo. No, Mario Bacarizo ez da gay. Ni siquiera. Fuck. Ni siquiera. Jesús Vázquez da nazkagarria. Jorge Javier Vázquez da nazkagarria. Jorge Javier Vázquez? Zeratik? Por el rejuvenecimiento de glande? No, baina, porque da hori oso gizon homosexuala eta da como, así, woke moment, baino. Beira. Da, misógino bat. Ba, musu bat emendik. Samarun bertze bat, Pelayo Díaz. Ai, Pelayo. Imagina. Bai, unboxing de mi perro. Yes. Gogoratzen duzu hori? Bai. Ke momentos? Ze momentu eman dizkigu Pelayok? Maluma ez da homosexuala? Ja. Ke momentu nos hago Maluma, vale. Baina momentu batetik sinesteko pres nengoen Maluma homosexuala zela. Hombre. Maluma, mila esker. Ego dugu testa? Venga, nahi duzu galdu berriro? Bai. Hala. Ez zuziko zera doni? Zuk ez duzu berririk, denak nik esan ditut? Ez, nik ez. Hau ez da pasa de musika. Egia da, ez daukadala berririk. Nik etoz nintzen gaiaren inguruan hitz egitera eta hitzekin, eta superposik nago horren inguruan, zer duen gaia erabili dezakegu beste egun batean. Guazen gaurko testarekin mundu guztia jarraitu zuen etxetik eta erantzunak badakizkizue deitu gure telefonora 608-9 guruguru. Lehenengo galdera, zein ibai igarotzen da Eskoriatzatik, Urumea, Deba edo Urola? Urola. Ez, Urumea da erantzun zuzena, jarri baizut flop efektua. Bigarren galdera, zein mendetan idatzi zen lehenengoz Bizkaiko forua, 11, 15 edo 17 mendean? 15. Zein da zure erantzuna? 17. 17, ez da zuzena, 15 bai. Zein euskal lurraldetan... Ez que tunik esan dit superkomentituta. Ikasi mitzazutu leide Bizkaiako foruaren inguruan. Zein euskal lurraldetan banatzen da... ¿Ves? Es que gizoni ez digo kasurik egin. Es que lo acabo de decir. Zein, kendu dut musika graziosua. Zein euskal lurraldetan banatzen da txipi-txapa aldizkaria. Nafarroan soilik, Nafarroan eta Gipuzkoan edo Nafarroan eta Lapurdin. Nafarroan eta Lapurdin. Zuzena da! Bat! Zein euskal lurraldetan ahoskatzen da iota kontsonandea espainieraz bezala, hau da, jota. Nafarroan, Gipuzkoan edo Araban. Pues guztietan, en verdad, ez? Baina Nafarroan. Ez da zuzena. Araban. Gipuzkoan da, yo creo en Dios. Gipuzkoan, ez dute jota? Nik bai. Pero si ETV dago Gipuzkoan. Eskatu aiei esplikazioak. Munduko zein zinema hartzen du aintzat
miarritzeko zinemaldiak? Me la pela. A. Italiarra, B. Euskalduna, edo D. Iberoamerikarra. Euskalduna. Ez da egia, Iberoamerikarra. Eta guazen, ea bigarren zuzena lortzen dugun. Nongo ligan jokatu zuen, perfecto. Nongo ligan jokatu zuen lehen mailan Euskadiko futbol selekzioak 1928-1929 denboraldian. Frantziakoan, Espainiakoan edo Mexikokoan. Frantziakoa. Ez, Mexikoko ligan zen erantzun zuzena. Gaur, precedenterik gabeko porrota. Bestean, zoragarria, bat. Nere kriterioa garrantzitsuagoa. Kasi utz, txabal. Venga, Orain zu, a ber. bai noski. Eta nire efektua jarriko diot nire buruari. Multitasking. Ez da horrela. Ai, nola da. Ireki eta nik aukeratzen dut. Venga, hartu Jode. karta. Hau, Uste zu trampa indo dela, bai. hau. Zelosa. Eta zer? Nahi duzu Irakurri? irakurtzea, erantzunak. Que nik Me cago en la mar, baina no. Kaixo den Italia, zer moduz. Ze plano da. Gustatzen zait asko hau egiteko, jolas egiteko, utzi. Utzi plano. Hasi berriz, venga. Venga. Goazen jolasarekin. Ua. Baina hasi musika, marikon. Ai, jolines, ze berezi zaren. Venga. Zer izen du Gasteizko aireportuak? A. Bitire Gasteiz. B. Foronda. D. Sondika. Foronda. Bai. Hala. Hau nik ere banekien. Ba, erantzun. Zenbat urtez izan zen... Aukeratu hobeto txartela. Zenbat urtez izan zen Jose Antonio Ardantza Eusko Jaurlaritzako lehendakari? Mitiko. 14 Josean. urtez, 28 urtez edo 8 urtez. 8 urtez. Ez 14! Zen. Ai, Gaizki. pasai, esketulik esan dit. Zein urtetan kaleratu zen Euskaldunon egunkariaren lehen alea. Venga. 1986, 80 edo 84. 80 Bai! Ole, eskeni han nengoen. Barkatu, zuzena, bai. Euskara batuan zein aditzek har dezakete en atzizkia geroaldian. Ai, ama. Guztiek bukaera N dutenak edo bukaeran N eta L dutenek. N eta L. Bai! Yes! Oie, Kristoren zortea, ez dakizu bakar bat ere. Bueno, baino, zuzenak dira. Son vibes. Zein musika talde osatu zuten Fermin eta Inigo Muguruzak eta Kaki Arkarazok. Kortatu! Negu gorriak, Jose Ripiau edo dut. Bat ere, negu gorriak. Bai. Hala, entzun dut Fermin eta ja fan naiz a la sustantzia. Zenbat aldiz irabazi zuen Jose Maria Basualdo Arabarrak Espainiako ziklokross txapelketa? 3 aldiz, 7 aldiz edo 5 aldiz. Nola ditzen zen? Jose Maria Basualdo. 5. Hiru. Me he confundido, Jose Maria. Hau Hiru izan da? aldiz, bai? Baina lau? Oso ongi lau. Ei, baby! Nik hiru, tampoco. Euskal kulturaren paragoia. Zuk hiru noiz. Historian zehar. Bai. Igual. Vale, hau izan da gure gaurko kapitulua. Izugarri ongi pasa dugu. Flop kultura de tarde, emergentziako kapitulua. Espero, aste hau bete izana, urrengor arte. Eta nola itzutzen naizen nik barkutik. Hatsune virus. Osorik. Ikusiko dugu. Agur, cariño! And I'm tuned to a station light with me now.